Etorri mesedez hortziko txikin kanta behar ez duenak. Eneko Espainiako Juan Carlos erregea. Jokin haren alaba Cristina Infanta eta Ander honen serar Iñaki Urdangari zarete. Zarzuelan elkartu zarete azken aldian zuen inguruan sortu diren zurrumurruei buruz hitz egiteko. Diru kontuak inoiz ezin ezkutatu, esan behar dizuedana serio aditu, zuekin egin behar dut hamaikatxo tratu, denen dirua da ta bildurripe hartu. Nere aitak hizketan zez nolako garra, eta nere senarrak besotan indarra. Hauek lapurtu dute biek barra, ni naiz eskuak garbi dituen bakarra. Juan Karreta Cristina segiro txepela, jode eman didate gaiztoan papela, Mallorcan antzai daukate paile krudela, gure etxean bada nahikoa zarzuela. Lapurtu dezutela da gauza jakina, hori zuzentzekonik inbehar alegina. Badaki kaserozu zera kristau fina, lasai hortxe daukagu gure ama Virginia. Gure etxean bada hainbeste endredu, danak gure atzetik hain larri gaudegu. Diru hartuta ospa egin dezakegu, Malbinak erosteko nahiko baldegu. Kasero Urdangari naiz biak batera, eta ezin naiz lasai atera kalera. Benga Juankar, orain dezu zeure aukera, beste laurbera noan izkutatzera.